Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongietorriak saio berri batera, gaur otsailak 13 osteguna elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, hemen platoan Asier Calderon izango dugu. LAB sindikatuko industria arduraduna dena. 7 enpresetako batzordeek manifestazio bateratua deitu dute otsailaren 16irako, igande honetarako. Nafarroako industriaren defentsan. Baina, honekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1609 urtean, inkisizioak Zugarramurdiko 6 herritar interrogatu zituen Logroñon. Urte batzuk geroago, 1917an Mata Hari espioia atxilotu zuten Parisen. Egun berean, baina 1960an, Frantziak lehen entsegu nuklearra egin zuen Algeriako Saharan. Eta bukatzeko, 1981 urtean, Jose Arregi hil zen, Espainiako poliziak torturatuta. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostegunean, alde batetik, Iruñeko historia bertsotan bertso saioa egingo dute Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 7etan. Bertso saioa historikoa antolatu dute aurtengo bertsoaroan. Joseba Asiron Iruñeko alkate eta historialariak parte hartuko du saioan. Ainhoa Larretxeak jarriko dizkie gaiak eta saioa Alkaiza eta Sustraikolina izango dira bertsotan. Arratsaldeko 7etan Nafarroako Antzerki Eskolan. Beste alde batetik, Zaldiko Maldikoko irakurle taldeak Gurpilak liburua izango du aztergai. Zaldiko Maldikoko irakurle taldeak Estizen Artolaren Gurpilak izango du mintzagai. Arratsaldeko 7:00 elkartean. Ostiralean, Zuzi Iratxegia Euskal emakume idazleak eta literatura klasikoa liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean. Aspalditik kontatu izan dizkiogu elkarri kontuak, eta aspalditik kontatu izan dugu elkarrekin. Lehen kantari eta kontalarien artean emakumeak zeuden, beti egon izan dira emakume idazleak. Orduan, zergatik ez zaigu ia haien berririk heldu? Euskal emakume idazleak eta literatura klasikoa liburua idatzi du Amaia Alvarez Uriak eta Inma Erreak aurkeztu du. Arratsaldeko 7:00 Karrikirin. Larun batean, sentsazioak magia ikuskizuna egongo da Tarrabiako kulturetxean. Odei Magoak sentsazioak izeneko magia ikuskizuna eskainiko die 4 urtetik gorako txikiei. Arratsaldeko 6etan Atarrabiako kulturetxean. Igandean, dantza ikuskizuna egongo da Baluarten, Maskaroa izenekoa. Proiektu hau Berritzako dantzarien eta Eneko Gil dantzari eta koreografoaren arteko topaketa bat da. 2 unibertso koreografikoen eta dantzariekiko 2 begiraden arteko elkargune bat. Dantzarik tradizionalena eta ikuspegi garaikideago baten arteko jolasa. Arratsaldeko 7:30 izango da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Trumpek Putinekin akordio bat iragarri du Ukrainako gerraren amaiera negoziatzeko.
AEBko eta Errusiako presidenteek telefonoz hitz egiten zuten ordu eta erdi inguruz. Ondoren, Trumpek Zelenskiri jakinarazi zion Ukrainako agintaria elkarrizketarako prest dagoela. Argazki nagusian, obrak dauden egungo egoera. Titularrean, gobernuak Maristasen 108 boen sustatzailea premiatzen du obrak astera. Alfaroko departamentu burua Arrasate taldeari egotzi dio 21 hilabeteko atzerapenaren errua, eta ohartarazi du ez duela 58 etxebizitza libreak lehenengoz okupatzeko lizentziarik emango, harik eta babestutakoak amaitzen diren ziurtasuna egon arte. Hori koloreko berrietan alde batetik Luana Kairo eskubaloiaren eta musikaren artean. Bestetik Ceuta eta Melilla helmuga berritzaileak nabarturren 19. edizioan. Jarraian mikroguneak arte eta kultura sarea klandestinak proiektuarekin estreinatuko da. Eskuineko berrietan, goikoan Nafarroak 5.423 milioi bildu ditu, 2023an baino 6,4 gehiago. Behekoan, Stylabs Lab, ELA eta Komisiones Obrera sindikatuek 7 lanuzte deitu dituzte 7 egunetan irakaskuntza publikoan. Ezkerreko berrietan, batetik aurren minbizi kasuek beherantz jarraitzen dute Nafarroan. Bestetik, itoginek sabai bat kaltetzen dute eta gelak ixten dituzte Mendillorriko Aintzira ikastetxean. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroako landa eremuari 19,5 milioi euro ordaindu behartzaizkio klima kalteengatik. Euriak eta harri jasak kalte gehien eragin dituztenak. Argazki nagusian, Musk eta bere semea Olbat bulegoan. Ukrainarekin hitz egin aurretik, Trump eta Elon Musk bulego obalean agertu ziren. Presidente Amerikarrak enpresariari botere gehiago ematen dion dekretu bat sinatu zuen, bere semea ekitaldira eraman zuena, administrazio federala desegiteko. Titularrean, Trumpek eta Putinek Ukrainian bakea negoziatzen adostu dute. Zelenskiren esanetan, Ukrainak inor baino gehiago nahi du bakea, Ameriketako Estatu Batuetako presidentearekin hitz egin ostean. Eskuineko berrietan, alde batetik minbizia duten aurren 80%, bizirik irauten du gaixotasunetik. Beste alde batetik, Nafarroako entrenatzaile bat kondenatu dute jokalari bati ahoan musu emateagatik. Jarraian, 19.000 euro baino gutxiagoko errentek PFEZ ez ordaintzea proposatu du UPNek. Ondoren, enpresaren haserrea laben laginarekin. Goiko berrietan, batetik Mikerida Señorita filmatzea bertan behera. Bestetik, Osasuna Real Madrilek 600.000 euro utziko ditu. Azkenik, Oroz eta Balero Espainiarekin hautatuak. Gararen titular nagusian, Trumpek negoziazioak iragarri ditu Putinekin Ukrainari buruz. AEBko presidenteak Errusiako homologoarekin negoziatzen hasi direla jakinarazi du, eta defentsa idazkariak baztertu egin du Ukrainak 2014ko mugak berreskuratzea eta NATOn sartzea. Argazki nagusian, sindikaturik gabe osatu da industriaren aldeko taldea. Imanol Pradales lehendakaria buruzela defentsa industrialerako taldeak lehen bilera egin zuen Kurtxalen. Lakuako gobernuaz aparte merkataritza ganberek, aldundiek, patronalak eta sektoreko zenbait ordezkarik parte hartu zuten. Ez ordea sindikatuek, hauek ez baitzuten gonbidapenik jaso. Erdiko berrian, Europar Batasunak eta Kanadak indarrak batu dituzte Washingtonen inposizioaren aurrean. Beheko berrietan, alde batetik deszentralizazioa Europa indartzeko formula gisa, eztabaidagai. Beste alde batetik atletik taldean, Uriartek konpromisoak eta baldintzak dituen bilera batera deitu du ICHH. Jarraian EAJak eta PSEek ehiztarien artean belaunaldien arteko erreleboa bermatzea dute helburu. Bukatzeko, 2.000 pertsona baino gehiago egoera larrian jokoagatik Euskal Autonomia Erkidegoan.
Berriaren argazki nagusian, Beatriz Artolazabal Gasteizko alkateordea, Matiu Berge Akitania Berriko hautetsia, Ana Oio Nafarroako lehendakariordea, Eider Mendoza Gipuzkoako ahaldun nagusia, Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria, Jen Rene Etxegarai Euskal Elkargoko lehendakaria, Miren Arzaiuz Guggenheim Museoko zuzendari hautatua eta Jen Jakes Lasarre Pirinio Atlantikoetako departamentuko presidentea, atzo Baionan. Titularrean, mugaz gaindiko harremana indartzeko tresnak eskatu dituzte euskal agintariek. Euskal Herria banatzen duen mugaren bi aldeetako instituzioen arteko topaketak egin dituzte Baionan. Europako Batasunaren aintzinean ahots bakarrarekin aritu ahal izatea aldarrikatu dute. Goiko berrian, hondakin urak, gizarte bat ikertzeko lagin eremua. Beheko argazkian, Seaskako lehendakaritzako kidea den Erik Etxart dugu. Honen ustetan, euskararen aldeko hizkuntza politika berriz definitu behar da Ipar Euskal Herrian, anbizio handiagoarekin. Ezkerreko berrietan, alde batetik, Oiongo udalak behartuta onartu du Labrazako parke eolikoa. Beste alde batetik, Realak Real Madrilen kontra jokatuko du Espainiako kopako finalerdietan. Jarraian, garraiolari bat hilda Pasaiako portuan lanean ari zela. Amaitzeko, EHUko letren fakultateko irakasle baten sexu jasarpena salatu dute. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Edurne Bidador eta Bittor Aroskoaren hitzetan, zaila izan da Aezkoako mintza moldea sailkatzea, inguruko baiaretako euskalkietatik ere edaten duelako. 7.500 hitz biltzen ditu Aezkoako euskara hiztegiak, ostiralean aurkeztuko da Ariben. Eskuineko berrietan, goikoan sortzen elkarteko Inigo Otsoaren hitzetan, guraso elkarteok eta ikastetxeetako zuzendaritza taldeek bat egin behar dugu D eredua indartzeko. Sortzeneko kidearekin euskararen normalizazio planaren baitan jorratu dute azken lan lerroaz aritu gara. Euskarak jantokian eta eguerdiko jolastokian duen presentziaz. Behekoan, ikustezin izandako emakumeak plazara aterako ditu klandestinak zikloak. Mikroguneak izena du Iruñan sortu duten kultur espazio berriak. Horren baitan, klandestinak izeneko zikloa aurkeztu dute. Historian ikustezin izan diren emakume askoren berri emanen dute. Antzerkia, poesia, musika, dantza eta bar izanen dira erabiliko dituzten adierazpen moduak. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Asier Calderonekin gaude, Labeko industria arduraduna dena. Kaixo, zer moduz? Ongi hementxe, lanpetoa, baina bueno. Bueno, 7 enpresetako batzordeak manifestazio bat eginen duzue industriaren sektorea defendatzeko edo, ezta? Bai, hori da, iragarri zen lehengun. Bai, dei egin dutela 7 lantegi desberdinetako batzordeek, baina bueno, gerora, hasta hauetan ere batu dire batzorde desberdinak, manifestu baten bitartez, eta azkenin bat egin edo bultzatzen duten enpresak gehiago dire. Eta, bueno, zeintzuk dira 7 enpresa nagusi hauek? Bai, bueno, deitzaileak dire BSH, Tenerias Omega, Sunsundegi, Volkswagen, Nanotechnology, eta gero guain burutzen denak ez dakizkit, baina bueno, pixkot momentu honetan egoera kaskarrak edo pemotzen ziurgabetasuna ere duten lantegi esente, gero tartin ere izadateko izena xurin gelditu naiz. Hasi berriro bestela, edo nahi baduzu begiratu zerbait, edo... Bai, eske, eta subin, ez ziten horretzen, eske da justo sektoreko, nahi genuen aipatu, da industria, bino ere dire langile behar berezitakoak eta hola, eta... Bale, hasi berriro galdera erantzuten. Bale, ez, deitzaileak dire hori, sinatu dutena manifestua, lehenbizko konbokatoria egin dutenak, Sunsundegi, Volkswagen, BSH, Tenerias Omega, Nanotechnology eta Subinsa. Direla pixkot ere hor, momentu honetan arrisku agizlarria dituzten lantegi batzuk, edo baita ere ziurgabetasuna, ez jakintasuna,
etorkizuna pixkot ilun ikusten dituzten lantegi batzuk. Horren bezala, horietaz gain direla momentu honetan deitzaileak izan du direnak, bertze lantegi batzuk aste honetan hauetan zehar batu direre deialdi horrekin. Eta ze egoeratan aurkitzen dira enpresa bakoitzak? Batzuk hori, adibidez, nanoteknologi aste honetan ateri da ez, itxiera iragarri dietela, BSH ere dago hilabetetako prozesu luze batean ez, baina, mai gainean dutena itxiera da ere, bitartin prozesu bat baldin badago ere, baina, oraintxe bertan mai gainean duten perspektiba itxiera da, zundegi da urte luzetako historia bat, azkenin, bai ez, irekia segitu, ez segitu, kaleratzeak, eta bai dagia momentu honetan daudela egoera batin nun berez argituko da jarraipena duen horrek, ez duen jarraipenikan, bino bai dela historia luze bateko eta nik uste jende gehienak izautzen duena. Eta Volkswagen ere hor beharrezkoa ikusten zen egotea, badun pisu zaratago ere, oraintxe bertan egoera larri kakotxen artin bat bizitzen ari ez bada ere, automozioaren egoera etorkizun hurbil ertainean aldaketa batzuk bizituko ditu. Orduan, pixkot ere aldarrikatzeko aldaketa horiek edo berkonbertsio prozesu hori izan beharko dela langileen eskutikan eta langileen lan baldintzak eta lanpostuak defendatuz. Orduan, perspektiba horretatik Volkswagen hor egotea ere garrantzitsua zen, eta aipatutako Tasubintza ere, kasu honetan ere BSH-ren egoera zuzenin eragiten zielakoz ere, beraientzako pieza batzuk edo prozesu batzuk egiten dituzte, eta iruditzen zaigun garrantzitsua ere hor bertan beraien tokia espazio izatea. Teneria Somega egia da egoera gitz larri batetikan, erdibideko zerbaitera, larria baldin bada ere, erdibideko zerbaitera gertatu da, itxiera iragarria zegoen, 100 lanpostu inguru, eta azkenean dirudinez, 55 lanpostu salbatuko dire, erdia gutxi beti, baina, ari gara solasten, langile kopuruen erdia kalera joaki direla, orduan hori asalatzeko eta aldarrikatzeko ere. Eta ze garrantzi izan du industria sektoreak Nafarroan urteetan zehar, eta ze garrantzi dauka gaur egun? Izan du eta badu garrantzia handia, modu desberdinetan. Ze egia da duela hamarkada batzuk Nafarroan industriak bazun pisua eta bazun eragina herrialde guzia kontuan hartuta, ez? Baztan Bidasoa, Sakana, ekialdean igual gutxigo, baina, bai adibidez, bi adibide garbi dire nola eraldatu den, industriaren pisua da, bi eremu Nafarroko periferia horretan, industria pisu agitz handia zuena, milaka langile zeuden, eta urteetan joan diri murrizten, joan da txikitzen, moduz traumatikoan, denboraren poderioz, eta hor pisua industriarena txikitu da, bere garrantzia badu ere, eta gero gertatu dena dela ere Iruña zentrifikazio bat industriarena, Iruña eta Iruña herria den horretan. Eta gaur egun izugarrizko pisua du, jautxa Volkswagen suposatzen duenarekin, ez bakarrikan Volkswagen, badun pisu guztiarekin Nafarroan, baina eske Volkswagenek eragin esparru bat du, azpi kontratak direla eta, enpresa auxiliarrak direla eta gero bat ere industriako bertze enpresa haunitz ez daudenak lotuta ez ere Volkswagenekin eta hori ingurun lanpostu honiz daudela. Eta ez dugu antzibar ere industriaren barrenin sartzen dela ere alimentazio esparruko, elikagaien esparruko industria ere, herriberan izugarrizko pisua duena, agitz perkaritzatua dagona, razalizatua, feminizatua, eta hori industria bada ere, ez dugu ez ere gelditu behar, tesi horretan ezen irudikatzen dugula industria metalako langile edo sektoreekin, hori bada ere, baina badago ere bertze espazio bat industriarena, industria badena ere. Eta zer gertatzen ari zaio Nafarroako industriari azken aldian? Gertatzen ari zaiona da, utzi dietela transnazionalei gure industriaren kontrola. Eta horrek suposatzen du, erabakiak agitzurrun hartzen direla, eta inondikan inora kontun hartuta gure herriaren beharrak eta herri honetako langileen beharrak. Azkenin, erabaki guneak maiz Alemanin daude, bertze batzuetan Estatu Batuetan, bertze batzuetan Asialdean ziur aski, eta beraientzako
joku mapa bat da hau. Orduan, eta depende zer erabakietan eragiteko zailtasunak sortzen ditu ere, ze erabaki horiek hartzen dituzten enpresariek beraien espazioetan daude, eroso eta ez dire interpelatuak sentitzen. Orduan, gaur egun industriari begira badago lehia mundu mailan lehiakortasunari, gaizki ulertutako lehiakortasun baten arabera, edo Txina eta India bezalko herrialdeak garatzen ari diren sistema produktiboa, gigafaktoriak, lan baldintzak kaskarrak, eta orain Europa zarrenetan egiten ari den erakurketa da, nola egiten dugun berregokitzeko gure struktura industrialak horren kontra egiteko. Eta hemen batire bertze behar batzuk, hemen ere badagona da ezagutza agitza handia, hemen eskulan kalidatezko, hemengo langileria lan agitz ona egiten du, eta guk uste dugu ere horren barrenin elemento bat dela, eta azkenin hemen gertatzen ari den arran bezala hasieran da, utzi degula erabakiak Alemanin, Estatu Batuetan eta bertze eremu batzuetan hartzia. Orduan, gure Nafarroko gizartearen eskutatikan dago hainbat erabaki edo etorkizuna norabidea markatzea. Garez gaude gure ustez hori rebertitzeko edo hori gelditzeko, mino erabaki ausartak emagarri dira hori lortzeko. Eta uste duzu, badagoela, ari dela sortzen tendentzia eskulan merkea bilatzearen horretan? Bai, kontua da, gaudela gare batin, argindarraren garestitzea, edo baita ere, guain Estatu Batuetako ero honek Trumpek botatzen dituen titularrak eta bar, eta lotzen ari da dena lehiakortasunarekin, guain bai dirudienez produktibitatearen aldetikan mundua polarizatu nahi dute, Asiako etxaioiek edo kompetentziari, eta azken hamarkada luzeetan produktibitatea garatu dugunak Europa eta bar. Eta gero lehiakortasun hori ulertzen ari da nola egiten dituzten gastuak murriztu, atetzeko etekin handiagoa beraien produktibitatea. Eta arikiren egiten erakurketa da, guazen kentzera lan baldintzetatikan, eta langileen kontura erraxena bezala ikusten dutelako. Inondik ainora ulertzen dugu hortikan ez dela joan bat. Gainera, gehien bat pandemia garetikan gaur egun arte, transnazional handi horiek inoiz izan dituzten onura handienak izaten ari direnean. Haiz, besetzen erabakia erraten genuen. Kristoneko onurak dituzte, honek erantzuten dio diru gehiago pilatzearen nahiari, diru goseari. Ez da, zalantzan daudela enpresoien bideragarritasunak. Da, beraien jabeak diru gehiago nahi dutela, ez du bertza arrazoirikan. Eta nola egin daiteke honi aurre? Klaro, beha da arazo global bat, ez? Ez bakarrik Nafarroako zera. Bai, gure ustez da ekarta gatazka gure joku zelaira. Goraten dugu Nafarroko industria nafarrena da, eta hemen erabaki nahi dugulako zere, etorriko den edo iristear da doi hemen dagoen transizio ekologikoa nola emanen den. Hori langileen eskutikan izan barko da, eta gizartearen eskutikan izan barko da. Eta hemen erabaki bar dugu, orduan ekarri bar dugu eztabaida hori gatazka horiek gure espaziora, eta horretan ere interpelazio batzuk sektore publiko egiten zaie, ze badago ardura bat. Urtetan enpresa guzti horiek hornitu dituzte diru publikoz, inongo eskakizunik gabe, inongo kontrolik gabe, horren adibide bat da Zunzundegi. 2013an, UPR-nen gobernuren eskutikan, milioiak eta milioiak sartu dire hor, musutruk, inongo kontrolikan gabe, ez dara jarraipen bat eginta, eta diru hori Nafar guziena da, eta Nafarko gizartearen rebertitu barra du. Orduan guk uste du hor, badagoela ere ardura bat, hemen aukerak edo almenak izateko, gure industria den hori defendatzeko. Zaila izango dela? Noski baietz. Horregatik gu antolatzen ari gara aipatutako mobilizazioa, behin ere gizartzea txip horretan paratzeko, irausteko mugimendu soziala badela horren defensa egiteko pres, eta interpelazioak egiteko.
Eta enpresek ze arrazoi eman dituzte edo zein da haien jarrera honen aurrean? Beraien jarrera azkenin da lehiakortasuna. Erabiltzen ari da unitz terminologia hori. Kasu batzuetan bai aitzakia de, hemen ez dugu hainbertzelana, baina gero pixkot fokua gibelera botatzen duzuenan eta perspektiban ikusten dituzunen gauzak ikusten duzu ere enpresa horietako unitzek nola beraien produkzioa bertze lantegi batzuetara eramin dituzten denboraren poderioz. Ze honi zerraten dugu, enpresa hau ez da bideragarria. Gaur egun enpresen gehienak talde baten barrenin kokatu daude, edo multinazional baten barrenin, edo lantegi desberdinak. Orduan, enpresa baten bideragarritasunak akotxen hartin kontuan hartzeko begitu behar da perspektiban. Ze egiten dire trampa honitz. Bere garaien Arcelorren ere salatzen ginen lehen gaiak erosten zirela talde berdineko enpresei. Orduan, prezio horiek goitu edo bajatzen ziren, baldin eta nahi malmazuten lantegi bat onurak izatea, ez izatea, orduan, dena hori horiek gauzaiek perspektiban ikusi behar dire. Badaude hori ikasi dute agizongi nola trampeatu eta nola irautsi beraiek nahi duten argazkia eta gizartari ze saldu nahi dute. Orduan, gure ardura bada ere iraustia ze arrazoiak dauden benetan horren gibelin. Eta arrazoiak ehuneko alto batian da diru gozia. Eta ez diru gozia ez dituztelkoz onurak, badituzten onura horiek handitu nahi dituztelkoz langileen kontura. Eta hori gelditzeko nor dauka erantzunkizuna edo izaki? Nik uste erantzunkizuna ez mai berdina baino konpartitua da. Alde batetikan Nafarroko gizartak ardura bat dugu, gure industria da, erasotua baldin bada gu defendatzeko autua hartu behar dugu, eta uste dugu hala eginen dela igande honetan, gero pausu gehiago emabar baldin badire ere. Estamentu publikoak Nafarroko gizartea ordezkatzen duten neurrin ardura handiagoa dute. Beraien ardura da, gure ustez, legislazio bat egotea non defendatzen diren ehun industrial hori, adibidez, badago Nafarroan EAen ere, baina Nafarrotaz ari garenez deslokalizazioaren aurkako lege bat, eta garbi dago ez duela funtzionatzen. Ze gertatzen ari zaizkigun egoera haunitz hauek deslokalizazioak dire. Orduan, ardura da lege hori benetan tresna bat izatea deslokalizazioiek ez gertatzeko, eta lege horiek edukiz hornitzea eta benetazko tresna eraginkorrak sortzea estamentu horienak dire. Eta diru publikoa sartzen baldin bada, beraien ardura da enpresa horiek horien gain kontrol bat egotea eta berme batzuk egotea. Eta gero ardura nagusina da, gaur egun, enpresa horien jabe diren enpresarina. Erabakiak azken puntuan beraiek hartzen dituzten. Ez genuen nahiko beraien esku egotea enpresa horiek, gaur egun bizi dugun errealitatea hori da, aldatu nahiko ginen, bino ardura nagusina da, erabakia hartzen duena, ez beharrak bultzatuta, baizik eta nahi berekoi batek bultzatuta. Eta gero, zer gertatzen da enpresa hauetako langileekin? Azkenean, egoera agiz desberdinak batxire. Gero ere, solastu elko ginen honiz, de industria mailan ze gazte langile implementazioa dagoen. Sensazioa da urten poderioz izatetikan aspirazio bat haunizentzako industria eta guai maina hain ez fokalizatzen industria tradizional ulertu duguna, metagintza ingurukoa, hor lan baldintza ekonomiko onak, ordutegia eta barrere. Hori aspirazio bat izatetikan ikusten dugu jende gaztaniz transizioko lan bat bezala bizitzen ari dela, bertze arlo batzuetara edo bertze baldintza batzuetara. Gaur egun ekonomikoa izugarrizko garrantzia du, azkenean egiten dugu dirungatikan, baina gizartea baloratzen ari da bertze elemento batzuk, lan baldintzei begira, denbora, norberantzako espazio hori eta ingurukoak ere zaintzeko eta bar denborari izatea balioan paratzen ari da. Orduan, gazteak ere ez dute horrelako
eta orokortzen ari naiz, bino bai ikusten da dela transizioko postu bat, orduan igual ez dago inbertzeko lotura hori defendatzerako orduan. Gero badago sektore bat, urteak eramaten dituztena hor, eta daudela ora erdibidin, la enpresa horiek itxiz gero abertzea terabide laboralak egoten aldire, eta gero badago sektore bat ere jubilaziotikan agitz hurbil dagoena, eta egoera indefensio puntu agitzen handian egoten aldirenak. Ze gainera, azken bi tramoiek aipatu ditugunak, ez dugu azten al, 2008an honata, zenbat enpresa eta zenbat lantegi normalizatu dituzten ERTEen erabilerak. ERTEa ezoiko tresna bat da egoera batzui erantzuteko. Eta erabiltzen ari da eguneroko tresna bat bezala, malgutasun bezala, azkenin enpresa pribatuak diru publiko zorrintzeko bertze modu bat da, non aktibatzen eta desaktibatzen dituzte plantillak beraien nahien arabera, eta langile horien langabezi prestazioaren kontura. Ze gertatzen da? Hauniztan egiten dela txantaje emozional bat, ez badugu ERTEa aktibatzen, enpresa hau ixteko arriskua du, ERTE egoeran 3, 4, 5, 6 urte pasatzen alda, langabezi prestazioiek txikitu edo desagertu inkluso, eta gero enpresaren itxire eragartzea, orduan langile horiek zegoeratan gelditzen dire. Orduan eskatzen zaie esfortzu bat, hauniztan gezurretan oinarrituta, gainera gero guztiz salduta guzteko. Orduan hor egoera agizlarria da, eta gero egia da, duela egun batzuk irakurri un artikulu bat, non erraten zen ere, Nafarroko industria lanpostuak maksimoetan daudela, eta ez den sartu gara eztabaidatzera datu horiek, bino batak ez du bertziak entzen. Ere egia da, gure ustez herri bat industria gabe ere muga honiz ditu, noski bertze sektorek indartu duindu behar dire, industria bere garrantzia badu ere, orduan ere jokatzia mantentzeraz, azkenin sortzen baldin batuzu, baina bertzalde batetik suntzitzen bat ere ez, irakurketa izan alda, ez berdin jarraitzen dugu. Baina ez da egia, ze jendori kalean gelditzen dena, aipatu dugun bezala, egoera desberdina daude, langile batzuk izango dute perspektiba bat, agitzez zailagoa etorkizun bat laborala aurkitzeko eta bar, eta jendori gelditzen da indefensioa, langileak ez dire zenbakiak, ez dire portzentajeak, eta batxire egoera espezifikoak, eta horiek kontun hartu behar da. Guri ez digu balio sortu dire azken urtin 200 lanpostu, eta suntzitut ere 180. Ez, mineske 180 langile horiek zegoeratan daude. Eta joan diren enpresa horiek, itxi dituzen enpresa horiek, diru publiko zorrintu dire eta inongo erantzukizunik gabe joaki dire, eta uzten dituzte nafartar haunitz egoera agizlarrian. Orduan, hori guretzako erdian egon barreko zerbait ere da. Eta diru publikoaren erabilera horren inguruan, Volkswagenek erabiltzen dituen ERTE horiek, adibidez piezak ez dituenean eta gero hori, ze ondorio ditu edo? Inon ondorio bakarra da, bai bat ere bi ondorio. Volkswagen merkego produzitzen duela, eta ez dut uste inorrek pentsatzen duen ikan Volkswagen momentu honetan landabenen arazo ekonomikorik handituen ikan, eta bertzaldetik aipatu dugun moduan, langile horiek gutxigo kobratzeaz aparte, osagarritua baldin badago ere, beraien langabezi prestazioa konsumitzen dute, eta biharko egunin ez dakigu ze gertatzen alden, etortzen da transizioko sozial bat erramezala guk aldarrikatzen duguna eta borrokatuko duguna langileen horren parte izateko, bino enpresariek horren lidergotza eramaten baldin badute, langile honitz egoera kaskarrean edo indefensio egoera batean egoten aldire eta horrek areagotzen du. Orduan, ERTEen aplikazio hori, enpresa mota horietan, Volkswagenen adibidez, ez dio inongo mesedikan egiten langilei, mesedea egiten dion bakarrari enpresariei da, eta gure ustez ere, erabiltzen dute honitzez, markaje bat izateko, botere posizio bat izateko ere, ezain bertze ere ekartzen aldien onura ekonomiko gehigarri hori bilatuta, bere neurri batian,
baina gure ustez ere, botere posizio bat da, eta, bihatzen zutertera, eta, ematen die beraiek hori, posizio hori. Osea, ez dute kotizatzen erte dauden bitartean? Bai, kotizatzen da, baina, azkenen zu lan egiten duzun bitartean, generatzen duzu langabezia, momentu batin langabe gelditzen zarenean, topean baldin bazaude, gutxi beti, 2 urtez, diru sarrera bat izatea, egin duzun lanen arabera. Ertean egonta, poltsa horretatik erabiltzen da dirua, zu erte zauden egunean, langabezian egongo bazinen bezala delkoz. Orduan, zu hori ustutzen duzun neurrian, eta momentu batin enpresa izten baldin bada, langabezira joan entzara, bino egoera horretan zauden bitartin sostengua den diru hori ustu da, zu enpresa batean lanean zinen bitartin. Bai kotizatu dute, bino azkenean, enpresak nahi ez zitunikan X langile langabezira bidali ditu, ez die soldata ordaindu, behar izan ditunikan berriro aktibatu ditu, orduan da modelo bat, iruditzen zaigu, ultra neoliberala. Langileak dire makinak bezala, itzali eta pizten alditut. Eta horren frontalki kontran gaude, ze deshumanizatzen du langileria. Eta gero ere, Nafarroako gobernuak ari da, enpresen salvazio horretan, ez? Bai. Volkswagenek, produzitu nahi du merkeago, eta orduan ahalbidetzen dio hori egitea, ez? Bai, nik uste hor badagoela elemento bat ere, dela, eta lehen ipatu dugu, ez? Utzi diegula transnazionalei gure industria guztia gaztela zeraten den munduan en bandeja de plata. Orduan, gure eskutatik kanpo daude hainbat erabaki edo bat eragin egiteko aukera, eta gobernutikan ere, beldurrak daude. Ez hor txantai bat dago, botere harreman bat dago, transnazionalek baduten boterea, edo txantaia egiteko aukera, edo ematen dizkiazu baldintza hauek, edo mendikan bi urtetara, eronten du produkzio hau bertze herrialde batetara, eta ze berdintzaile. Orduan hor, badago beldur bat. Badago ere ardura bat, kontua da, lehen erran duguna. Diru publikoa emata enpresei behar bat dagoenean gaizki dago, ez du zertan. Kontua da nola, eta gero horrek ze suposatzen du. Ze jarraipena suposatzen duen horrek, eta ze baldintzak suposatzen du enpresa hori hemendikan X urtetara ez joateko eta uzteko kalean ez dakitzen bat langile. Guk eraten dugu, aldarrikatzen dugu, estamentu publikoa paper bat jokatu behar dute. Bino paperaz da izaten al dirua banatzia, musutruk eta kontroli gabe. Parte hartze publiko bat egon behar da, bino parte hartze hori izan behar da, batzutan ez beti finantzazioa, bino beti kontrola eta jarraipena. Gure ustez, ze bertzenaz gertatzen alda, gaur egun edo azken hilabetetan bizitzen ari garen tendentzia hau areagotzea. Eta langileen egoerara itzulita, nola dago giroa langileen artean? Desberdina ez, kasun arabera. Aipatu ditugu ere lantegi desberdinak kasu edo goera desberdinak bizi dituztela. Kaso batzuetan ez jakintasuna, Volkswagen batean adibidez, denon burutan dago, bertako langileena eta bertako langileak ez garenen ere, heldu da transizioko soziala, automozioan eragingo du, nola, zeintzuk eragin nahi dugu, baina da, aietzear dagoen zerbait ere, eta gero ere, normatibak erari dire luzatzen ere urteetan eta bar, eta aietu behar da, minez da aietzen, orduan badago, tensio, beldur eta ezinegon bat. Eta gero bertze lantegi batzuetan, besetxe izaten alden moduan, edo nanoteknologi bezala, mai gainin jartzen dena, edo Teneria Somegan kasuan izan du dena bezala, kaleratzeak, haserrea ere, BSH-koa ere, nola izan ziren moduak ere eragin zuen haserre horretan. Uberri atarian, gero inongo azalpenik eman nahi gabe, gero bai azkenean etortzela zuzendaritza alemanikoa lan ministeritzak ditu zenean, bino harremantzeko moduaz da izan inondik inora empatiko. Orduan horrek ere haserrea sortzen du. Orduan
denetan urduritasuna, gehienetan ere ez jakintasuna, eta kasu batzuetan haserre gitza handia. Eta aipatu duzu ere, nafar guztion arazo bat bezala ikusten duzue, zergatik esaten duzue hau, eta nola eragiten dio egoera honek gizarteari? Nafar guztien arazo bat da, alde batik erraten genuna, herri bat industria gabe, burujabetza ere zailtzen zaio. Ulertzen dugu, lan sektore guztiak garrantzizkoak dire, industria barne, eta industria zaindu barra da. Ez edozein modutan, zaindu barra ere baldintza batzuetan, eragin bardi berriari ere lan baldintza duin batzuekin, ze ere lan baldintzak denboretan kaskartu dire, azpi kontraten bitartez eta bar, eta egia da lehen erraten genuna, leheno industriak bazun implementazioa Nafarroko eremu guzian, ze gero ere Nafarro badauka arazo bat, era da ere demografikoa, periferia ustutzen ari zaigu, edo loiteko herriak bihurtzen ari dire, eskaintza laboralik ematen ari ez delako. Orduan, zonalde batzuk industrialak izan direna, lanpostuak suntsitzen baldin baduzu, ondorio dire. Eta ulertzen dugu, horretan paper bat jokatzen aldula, industria modu egoki batean implementatutaz. Eta gizarte guztiaren arazoa da, gaur egun industriaren bueltan ere, badiren milaka lanpostuak kontun hartuta, Nafarroko gizarteari zuzenin edo ziarka lan horiek, lanpostu horiek egotea eragiten die, eta ere sortzen dulkoz ere giro bat edo sortzen dulkoz mugimendu bat, ekonomikoa, eta orduan ulertzen dugu gure ardura badela defendatzea, ze lan baldintzetan eta arlo sozialean, eta eskintza laboral horretan zuzenin eragiten du. Eta nola ikusten duzu etorkizuna, industriaren etorkizuna? Guaintxe bertan galdetzen badin badeazu, perspektiba ez da polita, iluna da. Iluna da, bino errandakoa, borroka emateko pres. Eta benetan pentsatuta, borroka modu gukui batean ematen baldin badela, iluntze hori argitzeko aukerak badirela. Ez dago dena gure esku, langilerian erran nahi dut, bino gure eskutan dagoen guzia ingo dugu, etorkizun hori irudikatzen dugun modukoa izateko. Ez da izanen erraxa, ez dugu hemen saldu behar ez dena, bino aukerak bat ire gauzak aldatzeko eta benetan sinisten dugu. Eta, hau dena salatzeko, igande honetan, otsailaren 16an manifestazioa egingo duzu, ezta? Eta nondik nora joango zarete, ze ordutan izango da? Bai, marranakoa, otsailak 16, ateko gara eguerdiko 12an Golen Baiona zinemetatikan, eta akautuko da Gaztelu plazan. Eta manifestu bat irakurriko da, eta pixkot ere kokatuko da nonden orakoa. Egia da, irakurketa pixkot orokoa izanen dela, ere lorpen bat da deitzaia komiteak bere osotasunean, horrek suposatzen duen guziarekin izatea, agiz zabala da, eta gure ustez ere hito bat markatzeko moduko mobilizazio bat izanen da, edo izan behar da. Norabide bat markatzeko eta espektroak izabala hartzen duen mobilizazioa. Eta, espero dugu, bide horretan ez, Golen Baionatikan Gazteluko plazako Avenida del Ejercitoko kale hori betetzea aldez alde, eta erraten dugun Nafarroko gizarte osoari eragiten dion hori, hor irudikatzea. Eta momentuz, Nafarroako herriaren babesa sentitzen duzue? Bai, ze hori, behin lantegia honitzetan ez, sartu diren bat egite mozio horietan bat egiten ari dire, modu agiz naturalean, irakurketa konpartituta, eta uste dugu jendeak beharra ikusten zula horrelako askida bat langileriaren aldetikan, eta gero kaletikan beti, jende gogotsu, eta espero dugu irudi potente bat
izatea igandekoa. Egia da, lehenbizko erantzuna eman zenean BSH-ko itxiera iragarri zenean, abenduaren 20 zerbaitean egin zen manifestazioa, ez, haiz potente zela. Espero dugu hori txiki guztia, ezken nire errandu guzela fokoa pixko giberera bota dugu, eta hau kontestu baten marrenin dago, denoi eragiten digu, eta mezu garbi bat haunitzei bidaltzeko igandean. Bai, egia da ikusi ditugula hainbat manifestazio, baina bakoitzak bere enpresaren ondorioz eta hau batzeko beharra ikusten zenez. Eta ikus dute langileak errandakoa. Hau modu agiz naturalean izan du da, kontesto kaskar bat dugu eta irakurketa agiz simple izan du da. Batuta indar gehiago dugu, orduan, bakoitza bere aldetikan joan bino, oinarrizko sakoneko problematika berdina da. Orduan, modu naturalean ikusi dituzte langile horiek edo komite horiek bat egiteko beharra. Zaunistan hori, banatze hori estrategikoa da ere enpresen aldetikan, bakoitza bere eremuan gelditzeko, bere baldintzak negoziatzeko, eta gure indarra da hori dena batzea, ze dena logika berdinari eratzuten dio, eta horretan eragingo dugu. Eta, bukatzeko, zer da espero duzuena igande honetaz? Pixkote errandakoa ez, kaleak desbordatzea. Kaleak desbordatzea errandakoagatikan mezu garbi bat bidaltzeko, jendiari ere punts bat emateko, ze zulo beltz horretan zaudenean ez itxiera, etorkizun eza, ez jakintasuna dena agitzion ikusten da, eta horrelako mobilizazioak eta elkartasun adirazpenak indartzen zaitu. Eta gero ere gure esperantza da bide baten hasiera bat izatea. Ez genuen nahiko ez dare hau argazki bakar batean gelditzea edo zerbait puntualan gelditzea, ez? Honek giro bat sortzia, diskurso bat aman komuna, denok bat egiten dugun diskurso bat izatea. Gero, igual, eragile bakoitzak, etorkizunean eta bar, modu desberdin batean lantzen aldu aldarrikapen hori. Bino bai sozializatzea eta barneratzea denok ulertzen dugula problematika berdina dela, horren erantzuleak denok badakigula zintzuk diren eta eskakizun zehatz batzuk egotea. Orduan, gizarte eta langileria zentzu horretan denei norabide berdinean begiratzen paratzea. Gero bakoitzak bere ritmoak izanen ditu, baina behinpin denok norabide berdina markatzea. Asier, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, onera hurbiltzeagatik, eta ea zer moduz joaten den igandeko mobilizazioa, eta egoerak hobera egiten duen. Bale, mila esker zuei. Ongi? Bai, der. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu. Gaur, osteguna, goizean giro lasaia izango dugu, baina arratsaldetik aurrera euritara joko du. Goizean, hodeiak ugaritzen joango dira, hego-mendebaldeko haizea ibiliko da, indar handirik gabe eta temperatura 16 gradu ingurura iritsiko da Kantauri isurialdean, eta 12 gradu ingurura Araba eta Nafarroa erdi eta hegoaldean. Arratsaldetik aurrera zerua estalita geratuko da eta euria egingo du, oro har euri txikia. Zenbat eta hegoalderago euria egiteko probabilitatea txikiagoa izango da eta hortaz Nafarroa hegoaldean seguraski ateri eutsiko dio. Goizean goiz hotz egingo du batez ere barnealdean eta lainogune batzuk ere izango dira. Ostiralean tenperaturak gora egingo du eta giro epela nagusituko da lurralde osoan. Goizak aurrera egin ahala, hodeiak gutxituz joango dira eta eguerdi inguruan zeruan ostarte zabalak ikusiko ditugu. Maximoak 17-18 gradu inguruan ibiliko dira. Egunaren lehen partean hegoaldeko haizea ibiliko da eta arratsaldean ekialdekoa. Goazen orain parlamentuko galderekin. 5.000 biztanle baino gutxiago daukaten udalerrien
Etxe bizitza plana ekainaren 30 baino lehen egiteko eskatu diote Nafarroako parlamentuari. Eta honen inguruan izango dira aste honetako galderak. Gauza da, Nafarroan 5.000 bizatik berako udalerriak gehientzua direnak, ez? Eta hortan, kokatu behar da ere etxebizitzaren arazoa. Eta horregatik, pasaden osoko bilkuran adostu zen mozio bat, bai? Eta hor parlamentuak, eta irakurriko du literalki zer eskatzen zeban, etxebizitza, gazteria eta migrazio politiken departamentuari eskatzen zion, gehiengoak, parlamentuko gehiengoak, Nafarroako 5.000 biztanletik beherako udalerri guztietan etxebizitza hutsak detektatzeko fase berri bat egin dezala, eta horrela etxebizitza hutsen errolda ekainaren 30 baino lehen eguneratu dezala. Beraz, hori egin behar da, eta badaukagu helmuga bat, eta helmuga hori da ekainaren 30. Orduan, bai udaletxek eta bai Nafarroako gobernuak baliabide guztiak ipini behar dituzte hori betetzeko. Nafarroako gobernuak iragarri zuen azaroan, Nafarroan 21 udalerri gune tentsionatu izendatuko dituela. Eta horietan Nafarroako biztanleriaren ehuneko 78 jasotzen dira. Gertatzen dena da, Nafarroako gobernuak ere esan zuela 5.000 biztanletik beherako herrietan ez zuela aztertu ere egingo gune tentsionatu izendatzeko edo ez. Hau da, aukeratik kanpo gelditu dira 5.000 biztanletik berako udal guztiak. Horregatik, bi proposamen nagusi egin ditugu. Bat, Nafarroako gobernuari eskatu diogu, ia aztertuko duen, Nafarroa osoa gune tentsionatu izendatu alden edo ez. Ze lehenengo gauz egin behar dena da, egoera aztertu. Horregatik eskatu diogu, Nafarroa osoa kontutan hartzen duen azterketa bat egin alduen. Esan ziogu, momentuz ez duela egoki ikusten arazo juridikoak egon daitezkelako. Eskatu genion ere, eskualde mailako azterketak egin ditzan. Izan ere, udalez udal joan da, esaten zuen nahikoa daturik ez dagoela, eta horregatik esan genion, legeak ahalbidetzen duela, udalez gaindiko beste eremu batzuetan azterketa hori egin eta izendapenak egitea. Eta hori ere, badirudi oraingoz, ez duela abiatzeko asmorik. Horregatik, EH Bildun, eskuak besoak gurutzatuta geratu beharrean, pentsatu duguna da, landa eremurako etxebizitza plan bat proposatzea. Hau da, gure ustez legeak bai uzten du eskualde mailan zein Nafarroa osoa mailan gune tentsionatu izateko azterketa abiatzea, eta datuak hala ematen baldin badute gune tentsionatu izendatu beharko litzateke edo Nafarroa osoa edo kasuan kasuko eskualdea, eta horregatik landa eremuko herrietara ere iristeko modua egongo litzateke, baina Nafarroako gobernua ez baldin badago oraingoz behintzat horretarako prest, beste proposamen bat ere egin dugu. Eta da, landa eremurako etxebizitza plan bat egitea. Ez da, zertan gune tentsionatu izendatu behar, landa eremua, bertan jada neurriak hartzeko. Eta iruditzen zaigu, gauza asko egin daitezkela, eta landa eremuan ere etxebizitzarako sarbiderako badago arazoa. Arazo latza dago. Eta horregatik iruditzen zaigu ezin garela itxoiten egon. Eta horregatik, bi zentzu horretan proposamenak egin ditugu. Iruditzen zaigu, oso ongi dagoela, gune tentsionatu izendatzea Nafarroako 21 udalerri handienak, baina horrekin ez arazo bukatzen. Eta Nafarroan beste biztanleen ehuneko 32 eta udalen ehuneko 82 kanpoan geratzen da. Horregatik zerbait egin behar da, eta zentzu horretan proposamenak egin ditugu. Aldez aurretik nik uste dut gogoratu behar dugu edo aipatu behar dugula etxebizitzarena arazo oso larria dela. Hemen Nafarroan noski baietz, Euskal Herri osoan eta estatu mailan ere bai, estatu osoan ere bai. Eta gogoratu ahal dugu adibide gisa joan den igandean Madrilen izandako manifestazio handia, ez da, 200.000 pertsona inguru parte zuten manifestazio horretan, hain zuten ere etxe bizitzak aldarrikatzeko, ez da, eskubide bezala aldarrikatzeko. Eta adibidez Barcelonan duela gutxi, joan den astean okerez banago, bertako udalak erosi zuen Orsola deitutako etxea, bertako bizilagunak funtsputreak jabea zen funtsputreak etxetik
haien etxeetatik bota nahi zuten, eta horrexegatik izandako aldarrikapenak, manifestazioak horren inguruan, eta bertako udalak erabaki zuen etxe hori erostea, irtenbide bat emateko dagoen arazoari, ezta? Eta ja galderan sartuta, zen motako, aipatu den bezala, gaia zaila da, eta egia esateko ez bakarrik 5.000 baino gutxiago dituzten herri dagokie, baizik eta osoan Nafarroako herri guztiei. Zen motako neurriak bereziki hitzarmenak. Eta zer gertatzen da horrekin edo, irtenbide bakarra hori izan daiteke, zergatik, herri txikiek normalean baliabide gutxiago dituztelako. Bai, giza baliabideak eta baliabide ekonomika. Beraz, agian bere kabuz ez dira gai halako konponbideak bilatzeko. Eta horrexegatik bideriko egokiena izango litzateke bai edo Nafarroako gobernuarekin edo bai enpresa publikoa den Nasugintzarekin hitzarmenak sinatzea irtenbideak bilatzeko. Hori bai, abantaila bat dute, kakotxen artean nahi baldin bada, baina abantaila bat dute, eta da haiek dira oso ongi ezagutzen dutenak haien herriak, ezta? Bertako errealitatea, zenbat etxe hutsik daude, zen motako baldintzetan, zen motako beharrak ere daude, zenbat jende gaztea, zenbat jende independentziatu nahi den dagoen herrian, beraz alde horretatik badute abantaila kakotxen artean esan duan bezala, nahi baldin bada hori. Dena den duela gutxi gainera kontseilariak berak aipatu zuen horren inguruan plangintzak prestatuko zutela, beraz egin batean bideratuta zegoen gaia. Eta bai, aipatu nahi dut ere pausoka joan behar dela, kontuan hartuz duela gutxi ere abian jarri zela eremu tensionatuetan azterketak proiektua gaia, eta horren inguruan bereziki Iruña herrian dagoen eremu hori, bereziki, ez bakarrik hemen, baina bereziki hemen, eta eremu tensionatuan bizi dela Nafarroako ehuneko 70. Beraz, pausoka joan behar badugu, gure ustez lehenago atenitu behar dira eremu hauek, zonalde hauek, eta gero besteak. Aldi berean egin batean, baina lehentasuna mantentzarren azten hauekin eta gero jarraitzen besteekin. Bai, hau ez da gauza berria. Edonor joan daiteke etxebizitza, Nafarroako etxebizitzara webgunera, eta hor ikusi ditzakezu zelan Nafarroako gobernuak eta udaletxe batzuk ja sinatu dituzten beraien hitzarmenak, ez? Eta hitzarmen horiek dauzkate adostuta puntu batzuk. Bata da, bizilagunentzako alokairu poltsari buruzko informazioa ematea, bai, udalak bere biztanle guztiei, beste bat, etxebizitza eskaera kuantifikatzea, zenbat dauzkagun, etxebizitza hutsaren kokapena, nun dauden, zenbat eta nun dauden, herriz herri, udaletxe, alokairu poltsa kudeatzea ere, hori egin behar du udalak, zerga onurak, ze badaude zerga onurak udaletxeentzako, zerga fiskalak eta horre sartzen dira, eta gainera beste puntu interesgarri bada eraikinen birgaitzea eta mantentzea sustatzea, ez? Mantendu eta gero etxe horiek alokairura ateratzea. Hori egiten da Nafarroako gobernuarekin eta baita udalekin hitzarmenak egiten dira eta hitzarmen horiek badauzkate 4 urteko iraupena. Baina kainan 30 hor daukagu lehengo helmuga. Ja hitzarmen horiek non dauden eta hitzarmen berriak ere plan berezi horretan nun sartuko dituen Nafarroako gobernuak, baina horretarako baliabideak ipini behar dira. Nafarroan badaukagu etxebizitza hutsen erregistro bat. Baina erregistro hori dago zaharkituta eta dago eguneratu gabea. 2020 urtean egin zen azken detekzio fasea. Eta beraz, erregistroa egon baldin badago ere ez da erabilgarria.
eta ez du esaten zehatz mehatz herri bakoitzetan zein diren hutsik deklaratuta dauden etxeak. 5 urte pasatu dira da eta beraz hori berraktibatzea eskatu genuen eta aurreko osteguneko plenoan puntu hori ere onartu zen zorionez. Eta hori abia puntu bat da. Abia puntu bat zertarako? Ondoren neurriak hartu ahal izateko. Eta adibidez, hartu behar den neurrietako bat gure ustez da, etxebizitza hutsen zerga aplikatu behar da. Etxebizitza hutsen zerga aplikatzeko beharrezkoa da etxebizitza hutsen erregistroan dauden etxeak identifikatzea, hoiei aplikatzen baitzaie. Horregatik, iruditzen zaigu, lehenengo pausa hori izan behar duela. Etxebizitza hutsen erregistroa berraktibatu behar da. Eta berriz ere, Nafarroako herri guztietan begiratu behar da, banan-banan zein diren hutsik deklaratzen diren etxebizitza horiek. Gure ustez, etxebizitza hutsak izatea gaur egun etxebizitzarako sarbidea arazo larri badagoen bitartean garesti atera behar da. Etxebizitza hutsak izatea garesti atera behar da. Eta horregatik etxebizitza hutsen zerga aplikatu behar da. Bestetik, etxebizitza hutsak dituenak, Nafarroako gobernuko etxebizitzan alokairu poltsan sartzea lagungarri edo erakargarri egin behar da. Egia da, Nafarroako gobernuak onartu dituela pizgarri gehiago eta laguntza gehiago etxebizitzak esan bezala alokairu poltsan sartzeko. Hori oso ongi dago. Baina iruditzen zaigu kombinatu behar dela. Batetik, zergak ezarri behar dira hutsik dauden etxei garesti ateratzeko, eta bestetik lagundu behar da ere etxebizitza hutsen poltsan erakargarriagoa, pizgarriekin, laguntzekin eta bar, erakargarriagoa egiteko. Horrela, uste dugu, etxebizitza huts asko, gaur egun hutsa daudenak, sartuko liratekela alokairu poltsan. Ez dugu ahaztu behar, Nastaten arabera, Nastatek azkenen estadistikak esaten ditu, ez dira datu zehatzak, baina aipatzen du Nafarroan 5 etxebizitzatatik bat hutsik dagoela. Eta landa eremuan, ez landa eremu osoan, baina landa eremuaren zati handi batean, 50-tik gora ere daudela hutsik dauden etxeak. Hori ikaragarria da, ordan iruditzen zaigu zerbait egin behar dela. Esan bezala, etxebizitza hutsen erregistro aktibatu, zergak ere jarri behar dira, eta gero badaude etxebizitza huts batzuk ere ez daudela bizitzera sartzeko moduan momentu honetan. Horregatik, etxeak zaharberritzeko laguntzak ere eman beharko lituzke Nafarroako gobernuak. Gaur egun ematen dituenak, baina gehiago. Eta horregatik ere eskatu genuen etxebizitzak zaharberritzeko plan bat onartu dezan Nafarroako gobernuak dirua jarri behar duelako, gaur egun bizitzera sartzeko moduan ez dauden etxebizitza horiek berritu ahal izateko. Eta modu horretan, lehen aipatu bezala, zergen bidez eta alokairu poltsaren pizgarrien bidez, iruditzen zaigu, gaur egun utzi dauden etxebizitza asko merkatuan sartuko liratekela eta gainera baldintza duinetan edo eskuragarrietan. Beno, nik aipatuko nuke bereziki komunikazio kanpainak edo informazio kanpainak oso garrantzitsua direla, bereziki hutsik dauden etxeko jabei jakinarazteko zen motako neurriak har daitezken, irten bide bat bilatzeko, ezta? Bueno, alde batetik badaude neurri fiskalak oso garrantzitsua direla eta kasu askotan ez dira ezagutzeten. Eta nik uste dut jakinarazi behar zaie zen motako neurri fiskalak dauden, ezta? Eta gero beste aldetik ere, nasuintzatik egiten bada, nasuintzak duen etxe bizitzaren poltsan sartzen badira, alde batetik neurri fiskalak oso garrantzitsua dira, ia haien jabek ez dute ordainduko, zergak ordainduko kobratzen dutenaren diruarengatik, eta gero beste aldetik ziurtatzen dute etxe horretan egin daitezken moldaketak, konponketak eta kobrantza bera ere. Nasuintzak ziurtatzen du hori, eta hori oso garrantzitsua da, edonorentzat ez da zuk etxe bizitza bat gutxi baldin bauzu eta lokatu nahi baldin bauzu eta beldur kobratzeko edo ez arazoren bat edo pentsatzen duzu arazoren bat izan dezakezula, horrekin nasuintzaren bidez bideratzen da eta ez duzu bat ere arazorik izango. Beraz, halako akordioak bilatu behar dira nasuintzarekin, eman behar da informazioa horren inguruan eta bide egokia da, ez bakarrik horretan ez galditzeko, ezta? Eta gero ez aldetik ere kontuan hartu behar da ere etxe bizitza hutsak edo hutsik denbora luzez baldin badaude, azken finean
bertan bera ez baina gelditzen dira modu oso traketzean, oso txarrean, bakarrik, en fin, hori modu horretan gelditzen dira eta ziurazki azkenean bukatuko dira lurrean, ez da. Eta gero bestaldetik ere kontuan hartu behar dugu, udalek badute aukera hori haiek neurtu behar dute, tasaren bat ezartzeko etxe bizitza utxik dauden inguruan. Baina hori normalean hiri handienetan bai gertatzen da, atzekaldean funts putreak daudelako. Herri txikietan hori ez da gertatzen normalean pertsona batek bi gehienez 3 etxe bizitza ditu, eta orduan haiek baloratu behar dute merezi duen edo ez, balako tasak ezartzea edo ez. Beno, hor daukagu Nafarroako Parlamentua gobernuari eman dion mandatu hori. Ekainaren 30erako plan hori aurkeztu behar du Nafarroako gobernuak, bai? Eta gero, badauzkagu hor, lehen esan dudanez, adibide asko. Zabaldu ditzagun hitzarmen horiek gainontzeko herrietara, udalek ere hori eskatu behar dute, ezta? Nafarroako gobernuarekin bat egiteko, baina badakigu udal txikiek ez dauzkatela ez baliabide teknikorik, ez baliabide pertsonala, eta horregatik hitzarmen horiek, pixka bat bermatzen dabe, bai Nafarroako gobernuak baliabideak ipintzeko udal txiki horiei bere planak eta egiteko. Bestela ezingo dute bere plana jorratu, adostu eta aurrera eman. Horregatik merezi du plana ikustea, plana gero biztanle guztiari zabaltzea, eta plan horiek gero lekuz leku, herriz herri, engaratzea. Nafarroko gobernuak eta zehazki Nafarroko gobernuaren ente instrumentala den Nasobinsak udal askorekin hitzarmenak sinatu ditu, herri horietan etxe bizitzak egiteko eta ondoren alokairu sozialean jartzeko. Horietako batzuk esan behar da, egin direla eta gaur egun erabilgarri daudela eta jendea bizitzen ari dela etxe bizitza horietan. Baina esan behar da ere beste asko blokeatuta daudela. Eta blokeatuta daude gehien bat finantziazio arazoagatik. Lehen esan dugu, finantziazio gehiago jarri behar duela Nafarroko gobernuak landa eremuan etxe bizitzaren arazoari irtenbidea emateko. Etxe bizitzaren arazoa ez dagoelako bakarrik Iruña herrian. Nafarroa osoan dago arazo hori, arazo orokortu bada. Horregatik, aipatutako hitzarmen hoiei finantziazio gehiago jarri bartzaile eta aurrera pauso bat emateko aurreko ostegunean guk proposatutako mozioan 3. puntuak hori bera eskatzen zuen. Mozio horiek desblokeatzea. Gobernuko alderdiekin negoziatu eta gero, puntu hori egokitu zen eta onartua izan zen beste termino batzuetan. Eta termino horiek sartzen dutena da, Nafarroko gobernua konprometitzen dela aurtengo ekainaren 30 baino lehen konpromezu bat aurkezten non lehentasuna jarriko diren, zein hitzarmen beteko diren, zein urtetan beteko diren eta nondik hasiko diren. Momentu honetan daude denak geldirik eta ez dakigu abiatzeko asmorik ere bazuten. Eta beraz, mozio honi esker behintzat konpromiso bat lortu dugu ekainaren 30 baino lehen gobernuak esateko zein hitzarmen eta noiz beteko dituen. Ziurtatzeko nik uste dugu ez dagoela modurik, ez da zuk edo sinisten edo ez duzu sinisten. Normalean akordio batera edo hitzarmen batera edo hitzarmen bat sinatzen baduzu akordio baten ondoren normalean nik uste dut betetzen direla, ez da horretarago sinatzen dira, horregatik akordio batera ailegatzen da, ez da. Baina sinistu ala ez sinistu hori da gakoa. Eta bai azpimarratu behar dugu halako arazo larri bat ez da konponduko etxe gutxi batzuen barruan. Bai, bideratu daitezke halako hitzarmenak, hori garrantzitsua da, lehen pausoa da, baina konpondu benetan ez da konponduko hilabete gutxi batzuetan. Hasiera batean aipatuan bezala, arazo oso larria da eta ez bakarrik ere baizik eta Euskal Herria osoan eta estatu mailan. Gai librea, badaramatzagu hastiak eta hilabetea, kasi urtiak, ez? Hor daukagu erorien monumentua. Los Caidoseko monumentu hori, eta, badakizue kontigo zurekin nahi duela eraitzi monumentu hori, ez? Bota monumentu hori. Ez gatoz bat PSN, Bilduk eta geroa baik adostu dutenarekin guretzat partxe bat da,
Eta gainera ez gaude ados, bueno, ez da Maravillas eta Josefina Lambertoren izena erabiltzea politikoki. Zeren Josefina ezagutu genuenok, bueno, monumentu hori hor mantentzea izango zen, bueno, oso latza berarentzat, berak beti izaten zeban. Monumentu hori guretzat nazkagarria da, hori ezin da Iruñan egon, zeren fascismoari erekitako monumentu bat da. Eta guk orain, bueno, hemen ikusita lege bat aurkeztu behar dela bai PSN, geroa baik eta Euskal Herria Bilduk, bueno, guk kongresura jo behar dugu, kongresuan bai Espainiako memoria demokratikoaren legea betetzeko esango diegu monumentu hau kendu behar dugula, eta baita ere Nafarroan daukagun memoria demokratikoaren legea betetzeko. Beraz, guk mantentzen dugu memoria demokratikoaren elkarteekin batera, monumentu hori eraitsi behar dugula. Behin eta berriz esango dugu. Memoriaren alde egiteko, erreparazioaren alde egiteko, justiziaren alde egiteko, egiaren alde egiteko, monumentu hori eraitsi behar dugu. Eta hortan ibiliko gara buru belarri. Bueno, gai librea aukeratuko dut, EH Bildun asteburu honetan izan dugun kongresua. EH Bilduk bere 3. kongresuari amaiera eman dio, pasaden asteburu honetan, eta hauteskunde arteko garai hau baliatu dugu hausnartzeko eta norabide arnas luzeko proiektu honeri norabidea eta estrategia berritzeko. Momentu honean gaude, EH Bildun, azkeneko hauteskundetako emaitzak hala erakusten dute, azken inkestek ere hala erakusten dute, baina oinak lurrean nahi duguna da irakurketa egoki batekin, egoeraren irakurketa egoki batekin, jendearen beharrei erantzungo dien politikak eta estrategiak garatu nahi ditugu, herri bezala salto bat eman nahi dugu ere bai, eta horregatik onartu diren azken hainbat ebazpen eta erabaki EH Bildun, askotan esaten dugu guretzako lehenengo aberria eta gero alderdia dela, eta hori horretan salto bat eman nahi dugu, eta azken finean EH Bildu bera prestatu nahi dugu beste maila bateko instituzioetan kudeatu ahal izateko. Iruditzen zaigu aukerak daudela, salto bat emateko horretan ere, EH Bildu oraindik ere erabakigarriagoa izanen dela etorkizunean, eta horretarako ere prestatu behar dugu EH Bildu, eta azken finean, nabaritzen zen giroan ere, giro positibo bat, alai bat zegoen, jendea pozik dago, ilusioz dago, eta lanerako grinaz gaude. Eta beraz, makinaria guztia engrasatzen eta prestatzen ari gara hurrengo urtetarako, eta horrekin bukatu dugu asteburu honetan. Bai, datorren ostegunean, hemen Baluarten, arratsaldeko 7:00, funtzionario publiko eta eskuin muturreko taldeek eragindako violentziaren biktimaren aitortzaren 2. ekitaldi publikoa egingo da. Guretzat oso garrantzitsua, iaz ospatu zen lehendabiziko aldia, uste dut polita, hunkigarria eta merezita halako aitortza, eta aurten 2. egingo da, horretan parte hartuko du Ana Ollo lehendakari orde 2. eta iaz ere parte hartu zuen, eta aldi berean egun horretan hemen ospatuko dugu goizean osoko bilkura, eta horren inguruan galdetuko diogu Ana Ollori konseilariari, berari ea zenmotako aurrerapenak ematen ari diren gai horren inguruan. Beraz gai garrantzitsua eta horrezatik planteatuko dugu halako galdera, kontuan hartuz gainera arratsaldean ospatuko dela ekitaldi, 2. aldiz ekitaldi publiko hori. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena,
funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena. Informazio gehiago laboralkutxa.comen.